Goizeko 9:30 zuen hitzordua Martin Garitanok Gipuzkoako Batzar Nagusietan, eta hoi baino komunikabide gehiago sarreran bere zain. Baina Kutxabank zuen eguneko izpidea Batzar Nagusietan, eta ez du hortik aparte ezer esan nahi izan. Datozen foru hauteskundetan Martin Garitano EH Bilduren hautagai ez izatea bi aldeen artean adostuta dagoela jakinda gaur. Oraindik ez dakiguna berriz Martin Garitanoren ordezko nor izango den. Gestore profila nahi omen du EH Bilduk eta emakume izateko aukera ere asko entzuten ari da. Martin Garitanok Kutxabank Fundazio Bankario bihurtu ez dadin diputazioak mahai gainean jarri duen proposamena aurkeztu die alderdi politikoei eta hauen kritikak entzun. Baina publizitate ofiziala egiten den moduari buruzko argibideak ere eman behar izan ditu eta puntu honetan pertsonen gainetik proiektuen balio jarri du mahai gainean. Hauxe da, egiten ari garena, egingo duguna legegintzaldia amaitu arte eta egingo duguna aurrengo legegintzaldian ere. Mila esker.